Angelek entitatearen aurka auzi eskatzea abiatu du iruzur honen ondorio sortu ditzaketen kalte gordina erreklamatzeko. Auzi eskaeren pista maiatzaren 12an ospatuko da, baina agian beranduegi izan daiteke barkatu. Etxe bizitzaren enkantea datorren martxoaren 6ean ezarria bai dago. Hau guztiatatik kaleatzeak stop kolektiboak honako eskaerak egiten ditugu. Santander Central Hispano S.A. entitateari enkantea eta mailegu berdearazpena bertan bera utz ditzala eta berehala kalte bikoitza jasan duen familia honentzat onuragarri izango den negoziazio prozesu bat abiaraztea. Prozesu hauetan parte hartzen duten epaileei paralegikoki ospatzen ari diren prozesuaren ondorioak neur ditzazkela gure usteetan kaltetuak diren familiak eta gero eta gehiago itotzen ari dira. Azkenetik, Errenteriko udalari eskerrak eman nahi diogu Jose Angel eta bere familiari emandako laguntzagatik. Iragan otsailak 25ean aurkezturiko babes eskaera mozioa partitu politiko guztien ondortasunarekin aurrera atera baizen bertan lortuko adostasunak entitateari azaltzeko konpromisoa adiraziz. Ez ditzagun utzi entitateei gehiekikeria gehiago onartu. Elkarrekin ahal dugu eta.